bati bihurketa egiten dira. Hori da, Indo-Europaren kondaira, baizik eta Kristo aurreko 4. edo 3. mileniotan populu bat, balizko populu bat, etorri zela, ez dakiko zuzen hundik batzuk aziatik etorri zela, alemanek egiten zuten ipar goratik etorri zela, eta Europako herri guziak batzuk esten ondotik denak aspiratu, menperatu zituela, bere hizkuntza, bere instituzioa, bere erlijioa, bere militarioa, denak inbozat. Gainera berriten dute, alemanak dira inbentzio hori egin dutenak. Ezen 19. mendean, kasik mende osoan, berak izan dira Indo-Europa hizkuntzetan gainera. Eta, omen tokiko jendeak teknikoki aurreratuago izango ziren. Bakarrik, konkistadore horiek violentzia bazuten eta violentzia horrekin hausitu ziren. Ezik, bakarrik, denak izuzkatu zuzten, ezik euskera. Hori bigarren mitua da, ezik euskera. Gure lana, nik eniz arkeologua, eniz historia zaila, nik bakarrik saiatzen naiz hizkuntzatu. Hizkuntza, hua ahal bezain zientifikoki lantzen. Eta ez dut, segatzen dut, konstatatzen zer gertatzen. Zer den eskolan, zer den Europako dialektuetan. Eta ez dut galdera finkatzen, nolaz edo nondik. Nik hori erantzunik ez dut. Nik ez dut erretena eskolak badu berroi 1000 urte edo mintzo dugun gunek ez dakik zer izen zuen duela berroi 1000 urte. Hori ezin da eran noiz zen eta nolaz diren eguntapiko horiek zeniren. Hori alemanek badiozte guaiko hizkuntzan, Strasbourg, baizik eta izan zela melting pot bat, hizkuntzen nazteka bat, Strasbourg, dolako batzuk, nik horta ez dut eragostu. Nik konstatazioa egiten dut, baina zergatia ez, zergatia ezin dute, ezin dutarakoz, nik egin ez dut eskubiderik, ez zer moduz, nolaz den, zendako den, hori nik bakarrik konstatatu egiten du. Horten, konstatatu egiten du, lehenik eta euskara aztertuz, metodo modernaz, aztertuz. Balin bada euskara Indo-Europara, behaz, mitoa bat da Indo-Europaren historio hori dena. Ezik eta badakigu ADN-aren azterlanetarik eta hola, Kristo aurreko 4. milenioa baino askoz aintzinako denboretakoak hongaren. Eta gainera, Europako beste jendeak ere bai. Ezen analizatu da hori, eta badakigu Euskal ADN-a badutela egunarentzat, 75 latanoi, beren genoman Europako 600.000 jendek. Eta Ameriketako beste 500.000 Europatik ganik. Hori matematikoa da. Beraz, Indo-Europaren hori estaziotik egiten. Baginak egia da nik, konpatzuna alemanek erantzuten, konkistadore hori salduzkoak eta kargoez eta hola zirela nausitu. 4. milenioan saldia etzen oraindik ezitakoa. Ez kargoa denetako, ez gutxiago egenik, igaiteko gainera. Kargoak agertzen dira 2. milenioaren hasieran. Eta saldira diganik 2. milenio amaieran. Eta gauza segurua, Kristo aurreko azken milenioan. Gaz, alemanen teoria, ez da usutik egite. Beste gauza bat bada, ondo... Zuk esan diapositiba, zenik ez dakit ondo. Alzaigu ebaki edo lotu edo komentario bat egiteko. Bai, esan dugu... Zaldien baino lehenago, behien mototakoa erabiltzen ziren ziur, ganean eroateko samak, eta zaldien baino asko zaldinagoa. Bai, gauza bat bada, zera, jimbuta eta teoria, ez da egoiten xutik. Zen, arek kurgan hilerrietatik atera du bere teoria, eta milenioietan, beste gauza bat bada, badakiku nekazaritzaren historiotik,
neolitikoko nekazaritzaren, milenio horietan, etzela nekazaritza, nehola ere kapaz, jendaila handi bat, holako distentzietan rabitaiatzeko da ezin zen. Beraz, da mito bat, alemanek pentsatutako mito bat. Eta beraz, hori usten prehistoria zaldea eta arkeologoek. Ni geritzen eskolarekin. Zen egan ditute, eskuara, denek segitzen dute egiten, zenide gabia dela. Eta hori gezur kursara, da bakarrik lana ez delakotz egin modu honean. Euskararen lantzeko lana. Hortan heldu dira, bigarren zera da, doain dira beraz ipuia utzita, eta hizkuntzetara. Hala, txetan dira, Indo-Europar familiako, taldeko familia handi batzui izena, ititera, bigarren gerla ondoan da, ohartu, ititera Indo-Europaratzen da. Sanskritera hori lehen biziko izan zen, hori 1786an William Jones, angles epaile bat, Kalkutan zena, epaile nagusi, eta hastia izango zuen, historiatu zuen 3 urtez sanskrito kultura, eta hango idatzi sakratuak, bere Biblia eta bere poema eta ohartu zen grezierarekin eta latinerarekin eta germanierarekin zenide zeta. Eta hori publikatua zuen eta publikatu, alemanak hasi ziren gehienik lan hortan. Horretu behar da, 18. mende hasiera, Alemaniako populuak eta estatuak, frantsesen pian, Napoleonen gerra pian eta egongo direla, eta hor sortzen dela egonezin intelektual, afektibo, violento bat, eta zorituko dena, gaur ikusten dugu komparazioen, Islamna mundu hori, nola, ari den, iragan denboran metatutako frustrazioak, nola, nahi, orain, libratzen duen. Alemanek 19. mendean inen dute hori. Eta, ohartzea egilan, hizkuntza, grekoa eta latina bezain, nobleko zeretik zela, asmatuko dute, ikustea egilan, lanian abiz ikusi dute, beren hizkuntza, familiortarik zela. Pentsatuko dute, beren arbasortzu izango zidela, delako populu famatu hori. Eta, hortan, gehiago dena, lehen biziko publikazioneak, 1853-1855, Kont de Gobineau, frantzes bat, diplomata, publikatu zituen beste liburu bat zute, eta hortan, badu liburu bat, de la supériorité, de l'inégalité des races humaines. Eta hortan, definitzen du, Europan arraza bat badela, denak baino hogia, nagusi, Frantziaren ipar ekialdean, Belgikan, eta Angletera parte batean dagoena, eta Gobino horren, hori, aleman, orduko intelektuaren, apuñatik hartuko dute, eta hori, gehituko dute. Hanbestetara no, izan du eragina, ez da hatzi behar, erromantizismoaren mundu hori, pasionezko eta zer hantuk egiazko hori, dela orduko inguru giroa, inguru giro intelektuala. Eta ez direla gauzak zientifika munduan, garainik, hortaratuak, William Jonesek publikatzen dut bere liburuak, ofizialki pentsatzen da baino, Babeleko dorrearekin zirela hizkuntzak barreatu, eta Babeleko dorreak Bibliatik 4.000 urte zituela. Charles Darwinek publikatu du fitesko, urte horietan, delako bizi piztien bilakaeraren teoria hori, eta egin azuen egan ez da, izomak urte eman duen, ez zen ausartatzen, publikatzen, bere aita pastorea zen, pastore protestanta, eta erraiteko nolako tinkotzia iten zuten orduko mentalitateek. Eta azkenean ausartu zen, lagun batzuketak usatu, bere liburia publikatzen. Eta kontra azaldu ziren, beste intelektualak gero. Beraz, mundu psikologiko horretan da finkatu delako baiziretako Indo-Europar konkistazale hizkuntza bat berena ekarri zutena, beste guziak boratuz,
eta nausitu ezi eskalduna. Hori ez da xutik egoiten. Ordean, eta zer dago ez da xutik egoiten, eskuara aztertzen bada, oartzen baita, fontsez aztertuz, dena dela Indoeuropar. Zer, Indoeuropar hizkuntzen gainean badira tonelada liburuak eta ikerlariak aituak, eta bada sekulako lana eginik. Dena behar dukete eskual linguistek lan hori esplotatu, konportzen duzu, atzoa aipatu ginduen, erroa zertzen, erroa hitzek, nahi badira hitzak elkartu, erkatu, konparatu, hitza osorik hartuik demora galtzen ari zira. Miakurik bakar batzu agarratuko dira, suertez, oso gutxi. Ezen, gutaraino diren hitzak dira mende eta mileninetan bilakaera izan duten hitzak. Eta hitz anitzak dira frase txipi batzu, sintagma batzu dira. Ez da biziki gutxi da erro bakar batekilako hitzak denik. Horrean, hori eginez, ohartzen zira, behar dela lehenik hitza ideki. Hitza behar da deskonstrukzio bat inatzeko. Des-eraiki behar da hitza. Orduan, des-eraikitzeko hitza, badira, hemen, nolaketa batzuk, kodo batzuk. Eta kodo hori da, Emil Berdeniz famote, Antoine Meieten disipulua, pikoan ipini zituena bere doktoragoako diploma. Eta beraz, hori zen, erroaren teoria. Atzo, esplikatu ginen, musika. Erro bat, atzemeiteko hiz batean, ardura, eskoran bezala, lana estelarik egina, behar da, balizka eta izan. Iten duzu, pentsatzen duzu, hau izango du unek erro bat, edo hori izango du, eta emeki beste dialektuak eta landuz, oartuko zira emeki zein den erroa. Orduan, erroa da, hiz batean, hitzetik, kentzena aldien puska guzia kenduta, gelditzen den azken puska. Ez dena reduzitzena, ez dena tinkatzena gehiago. Eta ordean, horrek atzoetan ginen, hartzen du, bere forma nagusia du, hiru erotz, edo hiru fonema. Konsonante bat, bokal bat, eta beste konsonante bat. Eta hori deitzen da, lema bata. Egan nahi da, erroa osoak. Hartu ginen segun, isa gun, ezagunetan berri, gun, ga, ge, u, en. Eta gero hartezake, bigarren lema deitzen dena, lema bi, tinkatuzko erroa. Gun, nendako, latinak badu, no, ge-en, hori da erro. Nosko, beste izaz batzu dira, grekak badu hizbera, beste gizabat muntatuik, onoak egiten du, errepikatuz, gik, nosko, egiten. Eta orduan, konpazen egarri, gar, aipatzen zien Xavier Oestean, gar, eskoraz, badu, anitzitz, garrekin, konpazen baduzu egarri, baduzu igartu, baduzu kizkalli, hori bigaratu da, hori jakin behar da, fonetikoak, kali, eta kaldoz, eta ikusten duzu. Eta gero, gar hori, atzemeten duzu, gordeta, galduta, ikarza. Ikusten duzu, hori aurrizki bat du, galdu du, eta sibilantia ziztukaria bat du. Hori da, auxiliar bat da, auxiliar izan da. Gar zeran da, gar izan, edo gar izan, edo izan ditake. Gramatika edo eraraudia, hitz horiek sortu zirelarik, hori indikan, ez ziren gaur ditugun, egeko, sofistikatuak. Latinak eginen du konpazioen egarri, eskualak dezake, bizkaiezak, zegarri, eraten ez duen, egarri ez den, zegarri.
zein du latinak, natureku, zein du, Sebrius, sobrius, sobriota, analogiaz sortuko du, edalianena, ebrius. Gusten duzu, holako siminok ediekin ez estonatu, euskara utzi izan bali bada, Sokratean, ezin ulertuzko zer bat. Behar da, forma landu, jakini forma horrek nolako horbeligelak bezala, eta aldatzen dituen bere artegiak, eta bestalde, bidean behar duzu atxiki, errangura, erranguraren hari bat. Bestela, arbitrarioan edortzen zira, edozoen gauza erren hasiko da, zurkozu edozoen forman. Beraz, jara, nolako ziminokeriak erruak egiten du. Beraz, erruak lema bat, lema bi, eta kundatzen da espezialisten duko, ezkira sartuko detailletan, izan dezake, hirugarren lema bat, deitzen dena, isastutako lema. Ez dugu aipatuko. Ordean, erruak hizkuntza batean, bi forma hori izaiteko partez, arrabatuko duzu, forma bakar bat. Ordean. Inaut, igual, oin besteek nahi duzu galdetu, amaitzen duzunean erro bat, hartuko dugatzena, eta rondatxo bat, nahi baduzu galdetu, edo zer gehitu zu Jabik, edo... Aipatu duzu kar, dela oiua, ez? Eta gero, grekeraz da kalein. Kalein da, zer esan nahi du, kalein? Galdin, deitu. Eta krazein? Krazein, eta gritar. Gritar, oiukatu. Koraz, beraren izena. Korak, ez da. Eta karanka da, kar hori da onomatopea da. Onomatopeia. Horrean, Indo-Europaretik partitzen bazira, linguistika moderna sortu zuena, Goiaren mende hasiera, Ferdinand de Saussure, zera, dramatia, Genevako jakintxun bat, familia ere jakintxun handia zen, eta Parisen zituen bere kurrak, eta jaren erregla zen, erraiteko l'arbitraire du signe. Hizkuntzan bada, sinua, komazione karanka, edo xakur, edo perro, eta hori arbitrarioa zela, eran nahi zuen, hitzak bere beharrirat emaiten duenak, ez zuela ezer ikustekorik errealitatearekin. Ezik, hitz bakar batzu, kuku, onomatopea den bezala, eta holako gauza batzu. Eta eskola lantzen duzula, goatzen zira, Ferdinand de Saussuren lege hori, ez da lege. Biztakoa, iduridu ba, frantzusez xien, eta duzula, zakora, nok erain duz, zakora, xien horrek zer ikusteko luke, zakora erausiekin, edo zakora egiten dituen gestiekin, edo hola. Aski gora igaiten zirelarik, egiten zira, karanka gaten duzila. Ez du duri, atzo eran, berriz hasiko guai. Karanka. Galdera bat. Da hitz bat gurekin eta etxe honekin metu garrantzitsua dela. Da, filosofia orientala, badago hiru fluido erabat garrantzitsuak bizitzagarentzat. Bat da oxigenoa, beste bat da odola, eta beste bat ez daukagu oraindik hitza, nik uste dut baiet, da energia. Osea, energia da akupuntura txina, dena txaklak hori. Eta, ez dakit, deitzen da txi. Ez dakit sanskrito bakarri txinan edo txi, tai txi, hitz hori txi. Eta, nik uste du bilatzen euskeraz dago, baina hori da nire galdera, euskeraz dago erro bat, T-Z-I, T-X-I, I-Z, horrela, eta, nire intuzioaz, txi da fluir. Orduan, gero dago hitza, bizitza, itxaso, da fluir. Hori eta izango dena, deser, txarto egiten dut, hitz egiten dut, deser seria analogo el fluir. Orduan,
fluir de la palabra, el fluir, eta guretzat garrantzitsuena da. Zure galdera da, ea si, euskarazko i, ura edo fluido... Ez da hori, ez da bakarrik. Zin da zure galdera. Euskaraz badago erro bat que nos esté marcando ese fluir, como ese conocimiento colectivo que hemos perdido, que nos indica también esa conexión con la energía, o sea, algo en nuestro panteón, ¿no? Bueno, si prezeski, si hori, untan, zestauko prestatan, ezkin duen burutan hori da. Untan, badaukazu prestatuta? Untan, azkenian. Badaukazu diapositiba? Baina ez, guai, untan moztuko dutu. Si horiek, iturri bat baino gehiago izaten duzu. Eta esan, iten duzulaik, utzita, i hori da atzizki bat. Geldi, haundi, goitan duzun, hori da, beldurti, duzun hori. Odean, bertzu, tzi hori ikusi zer. Odean, utzitan, untsalaz da, ka, ziflanta, ksi, zernako ka, uko, eta bada, eiko, grekoaz, renuntziaz, abandonar, eta jo egiten du, eiksi, eta bauzu erronkari, eitzi, utzi indako, eta eitza grekaz. Beste hartzutan bauzu, bizi, antzu. Bauzu hori beti, iz, hortai genuen. Iz hori da gure berba nagusietari bat. Izan egan nahi du, isa duenu. Spiritus grekaz. Iz, hatsa, mainan ere ura. Iz, aso, zeur asko, pentsatzen du, ur anitzekilako zenbat esan nahiko luke. Mestu landu. Iz hori nahiko garantzia da existentziako izan nahi. Esan nahi du, onomatope bat da, hatsain onomatope da. Eta hura ikusten duzu egan nahi duela, baduzulai, iz ertu. Ertu, erdi, egan nahi du, ekarri, kanporat ekarri. Iz, behaz, da, soinu bera, bere fontsez ditu, iz bera, egan nahi du, batian, egan nahi du, hatsa, eta bestian, ura. Nik uste, uraren otsetik. Utsa gehioena, ura beti gauza bizi bezala ekarria da. Eta, hene sortetxean eta, bada, gunean, baziren, otoiz lekiak, emeritzik errenean, eta otoiz lekiak, eta paisak kontra ziren, dantzan ikastera, eta egiten ziren, gure etxean pasatzen den, hiru iturri batu, eta iturri horien gainean, gau jordoki bat, eta han badira zerak, arrespirak, kromlekak, eta horraino, emeritzik, ogoiaren mende hasieran, karterreko neskak eta mutilak igan atxaletan, sirulan eta dantzatzera egiten ziren ara. Beraz, gestu sakratu. Apaisa, astakoa, oso kontratzea. Horrek gana nahi du, ura, ekarria zela, iz, horra konprentzen da, nolaz, hatsa eta ura, espresio, atera bide berdina izatea. Iz, horrek, izan dezake, gordeta barrian, frikatiboa egiteko, zitzuka egiteko, utzitan, da, uko egin, grekaz, eiko, eskutik edu da, hola egin, uk den, eta duzulai, ezetz nahi du, grekazo, uketik edu da, eta egin da. Jinkoak daki, zomat, gauza baden, uk hortaik, eta indo-europa izkuntzen. Horre, utzi da, deia, komposatuzko aditz bat da. Eiko, eta iz, biak, oksiliak bat egin da. Ex, igurzi, eta horretan bezala, igurzi, unzi, eta bezala. Beraz, iz hori, zugeran duzun hori, nire ustez, hori dut uste, da bizia, bizi indarra, espiritua, eta nahi duzu guzia, harima eta guzia, esan nahi duen hori. Materialki, ja, gunki ezin daiteken. Beraz, hatsaina, eta beste gauza bizi bat, ura. Eta, beraz, onomatopia da. Eta gero atzen egiten duzu, hori konposaketan sartzen da. Beste ero batzuiki, igurtzi,
erran dugu utzi, eta horako atzutik, eta orduan zintzorkari bat, barnean zen, antzu, esteril, da, hankatik edu da. Hanko, eran nahi du, amiketan ikusetan nahian, ardi antziak, ardi haur beharretakoak, nola behizten zuzten. Bide hertsi bat egiten dute, eta nausian zen nahi jartzen da bidearen puntan, mutilek pasarazten dute, lasterka pasatzen dira, eta badu bider ditan, badu beste langile bat, ate txipi bat duena. Eta orduan, beheretik soiten du ardia, hiliak eta ondo moztuta dago, eta egiten du, irek! Eta orduan, besteak ateua ezartzen du, eta helduten ardia, pasatzen du. Zera, antzu delakotz, barnia ertsi delakotz. Beraz, antzu, hankati dugu da. Hitza, hankak, nahi du, hatzik gabe dena, itua dena, txipia dena, justua dena, nahi duzu duzien. Familia ikaragia beratzen da. Hortan da, Ferdinand Saussure, bidez galdu. Ezen, gutaraino din hitzak, hanbestetara dira urronduak hasierako iturritik, nun ez duten itxurarik, neola ere emaiten, onomatope batetik, din izan direla. Beraz, zu berango zon, zi hori, hori ikusten alda, nik erro bezala ikusten du, baina ikusten alda, zera, adigai bat bezala, kontzeptu bat bezala, biziaren edo existentziaren edo dinamikaren edo zer bat. Batzutan, zaletasuna erten duzula, zaletasuna hitzak batu hiru atzizki. Inaut, Javiren txanda da, gero zuzue biok nahi baduzue? Erantzun behartzanik... Osatu, bai, osatu. Dekane egiten pori badago edo. Bai. Dekane, hori, esan duzun, txi hori, nire kopuru, erro kopuru gordina da, landu bakoa, bakarria zerrenda bat, daukat, alde batetik, txi, TX-egaz, txi. Hori da, izki bat, atzizki edo aurrezki bat, txikia nahi duena esan. Txirekin dana egiten da txikia. Gero daukat, txi. Txi, Espainian, bihurtzen da, jin. Horte da, jibion. Eta gero bihurtzen da, baita ere, zi. Jota eta ze, ziz. Eta gero, ka, edo, zeta aldatu, zera, zi. Eta hau bihurtzen da, ikusi donik hau, Zifuentesen. Zifuentes da, Guadalajarako herri bat merezi duena bertara joan. Zifuentesen erdian dago, txorro bat ur, atzatartetik irteten dela, txorro homen bediko diametroa, han jaioten da, erreka bat, Zifuentes da deitura bat, Espainian, hiru Zifuentes daude. Txip hori daukanik, erderaz diotzut, también significa sifón o conducto que lanza agua a presión a borbotones. Osea, korronta bat da txip. Horti dator txibizia. Txibizia da jibia, sepia, latinez. Txibia, inoiz harrapatu baduzue txibia bat, ni bezala, txibia, gorantz dakarzunean amotik harrapatuta, botaten du, zelako indarrez, sifoi batetik botaten du ura eta tinta, gora ino, kiloko indarra egiten du, txip hori. Gero daukat beste bat, txik. Txik da zigortu, deshidratarse. Txil, daukat txil. Txil, jil, da ceder, tropezar. Gero txin, beste mota bat, tximurtu, arrugar, perder la humedad, bebai. Uste du gehiago dagoela. Bai, importantina da txin. Eta gero dau txin. Txin da diruaren txin. Txin da sonido. Eta, azkena, ez azkena. Txin da txispa. Eta txir da zirga egin duena. Bakizue zirga zer dan? Zirga da portuetako txikot lodi bat. Zir.
Da hori. Eta azkenea daukat, txirl. Txirl da txirla. Txirl zarata gaitxik txirlen zurrak.